Besaidar, zoriontsuak altzarete, mugaz bestaleko biztanleak. Zer da hizkuntza? Gu algara hitz egiteko gai garen animalia bakarrak? Ikas aldezakete txinpantzeek hizketan? Hizkuntzalaritza ikertzaileek buruan darabiltzaten hauen moduko galderei tiraka jardundu Beatriz Fernandezek bere azken artefaktuan. Filologoaren esanetan, hizkuntzaren puzlea osatu ahalko du edozein motako irakurlek lan honi esker. Zeintzuk izan behar dute divulgazio liburu baten ezaugarriak? Nik esango nuke bi alderdi uztartu behar direla zabalkunde liburu batean. Batetik, zientziak irakasten dizuna leial erakutsi behar duzu. Oda, zientziarekin leiala izan behar zara. Eta beste alde batetik, irakurlearen gana heltzeko bideak asmatu behar dituzu. Historioak kontatuz, adibidez. EHUko Arabako kampusean egiten duzu lan, letren fakultatean eta baita ere Mikaela Portillo ikergunean. Nor zen bera? Mikaela Portilla arabar emakume zientzialari bat zen, gasteiztarra gainera, eta hasieran irakaskuntzan jardun bat zuen ere, gerora, historia ikasi zuen Madrilen, eta historia eta antropologia lanak egin zituen. Bere bizitzan zehar, Euskal Herriko Unibertsitateak honoris causa doktorea izendatu zuen joan den mendean, 80ko hamarkadan. Beraz, hemen duzu zeure lantokia, zeure mundua eta zeure pasioa ere esan daiteke? Ia, mundua ez zorionez, ez nire mundua handiagoa da, Arabako kampusa eta Euskal Herriko Unibertsitatea bera baino. Baina, bai, neurri batean hemen lan egiten dut eta lanbideak pasioa ere auspotu egin du, ez? Behar bada beste lanbide bat izan banu, ez dakit nire pasioa oraingoa ote litzateken edo beste bat, ez? Hizkuntzalaritza da, hizkuntza oro har. Eta pasioari agotzen da besteak beste gazte jendearekin lan eginez. Eta galdera asko ikasleek eurek egiten dizkizuten galderak dira, ez? Orduan pasioak, pasioaren sugarra piztuta segitzen du neurri handi batean gazte jendearekin lanean jardunezkero. Irakaskuntza eta divulgazio lana ezberdintzen dituzu edo biekin batera aritzen zara lanean? Ez, nik esango nuke gauza desberdin bi direla, ezta. Hau da, irakaskuntzan gazteak formatu behar dituzu, ez? Bizitzarako prestatu behar dituzu nolabait, ez? Munduratzeko prestatu behar dituzu eta mundua oso leku iluna izan daiteke, ez? Zabalkundea egiten duzu, printzipioz munduratzeko beharrik ez daukan irakurle batentzat, besterik gabe jakin mina duenarentzat, bere eskarmentuaz aparteko jakintza jaso nahi duen pertsonarentzat. Ez dut honekin esan nahi ikasleek zabalkunde lanik irakurri ezin dezaketenik, baina printzipioz ez du zertan irakurle bera izan, eta motivazioak guztiz bestelakoak dira. Miren Arantzeta elkartuko da gurekin hitz egitera laster, nor da bera? Miren Arantzeta da gogo elebiduna ikertaldeko ikerkidea, ni bezalaxe, Itziar Lakak zuzentzen duen ikertaldea da, eta Eusko Jaurlaritzak diruz babesten duena, besteak beste. Da Mirenek lan egiten du, besteak beste zahartze osasuntzuan, hizkuntzarekin zerikusia duen heinean, eta baita hizkuntza nahasmenduetan ere. Soinuak ahoskatu eta kateatzea hain denez egunerokoa, ez diogu gaiari erreparatu ere egiten. Hitz egitea baino gauza arruntagorik? Galderak dira zientzialari baten lehen gaia, eta asko egiten dizkiozu liburu honetan zeure buruari eta irakurleari. Esate baterako zer da hizkuntza?
Hizkuntza modu askotara definitu daiteke. Ziurrazki hemen pare bat hizkuntzalariri galdetu eskero ez dizute definizio bera emango. Niri galdetu diazunez, nik esango nizukena da hizkuntza dela hitzak elkarri lotuz, hitz egira konplexuagoak sortzeko daukagun gaitasuna. Zerbait adierazi nahi dugunean, ideiaren bat, gogoetaren bat adierazi behar dugunean. Baina edozelan ere hizkuntza hori baino askoz ere gehiago bada. Hizkuntzan bizi gara, hizkuntzaren bitartez, autobusera sartu eta txoferrari hizkuntzaren bitartez agurtzen diogu. Ikasleei ideiak transmititzen dizkiegu hizkuntzaren bitartez. Hizkuntzaren bitartez edertasuna adierazten da eta edertasunak hitzetara garamatza, amorrua adierazten dugu, hizkuntzak askotariko ateak zabaltzen dizkigu. Nik esango nuke hizkuntza ez da bereziki definizio kanoniko bat, baina altzor miresgarri bat ala esango nuke. Literatura eta zeure bizitzako pasadizoekin txirikordatu duzu hizkuntzari buruzko egin duzun gogoeta hau. Bai, nik ez dut ikusten batzutan literatura eta hizkuntzalaritza edo literatura eta hizkuntza aurkako zerbait balira bezala azaltzen dizkigute eta nik esango nuke ez dagoela halakorik, ez? Ni hizkuntzalaria izan aurretik irakurle porrokatua izan naiz, gaur egun ere banaiz. Oso umetatik izan naiz eta nik esango nuke literaturak istorioa kontatzen dituela eta alde horretatik da horren erakargarria. Baina hizkuntzalaritzak irakasten digu aldi berean literaturaren adierazpide horretan zeintzu diren barruko zirrikitoak, ez? Idazle batek zergatik darabilen hitz bat eta ez bestea, zergatik darabilen egitura bat eta ez bestea. Eta hori hizkuntzalaritzaren bitartez deskubritu dezakegu naiz eta literatura den aztergaiak kasu horretan. Eta gero bizitzari dagokionez, nik hizkuntzari buruzko galdera asko eta asko bizitzan bertan aurkitu ditut. Eta galderak ez ezik batzuetan erantzunak ere bai. Ez dut ikusten nire burua ere kapaz zientzia, nire jardun zientifikoa eta nire bizitza pertsonala bereizteko. Batzuetan nire jarduera zientifikoa ulertzeko bidea bizitzak berak eman didalako eta alderantziz. Literaturari dagokionez, Alice Izpiluan Barrena lanaren poema baten harira, erakutsi diguzu hizkuntzak nahi beste hitz asmatzeko balio duela, ahaztu gabe alda ezinak diren ezkutuko arauak ere badaudela. Bai, hitzak etengabe sortzen ditugu. Ez gara Lewis Carroll bezain idazle handiak izan behar hitzak sortzeko. Hitzak sortzen dituzte umeek, hitzak sortzen dituzte gazteek, asteburu honetan Algortako gazteek indabada eduki dute antza denez, indabaianaren ordez. Baten bati ez zaio gustatuko behar bada, baina hitz berri bat dago gazte jendeak darabilena. Zera patologiak dituzten pertsonek hitzak sortzen dituzte, Miren Arantzetak hitz egin diezaguke horretaz, eskizofrenikoek hitzak sortzen dituzte euren bizipenak zein diren adierazteko. Hitzen sormena non nahi dago eta gu guztiongan. Euskararen kasuan, berezko dituen ezaugarri tipologikoak zaildu egin dezakete haren ikaskuntza, eta batez ere ama hizkuntza beste bat denean. Bai, nik esango nuke hori edozein hizkuntzarekin gertatzen dela, ez? Euskarak bai baditu zenbait ezaugarri berezi samar edo lore berezi samar bat sortarazten dutenak, baina edozein hizkuntzak ditu bere ezaugarri idiosinkrasikoak, bereziak diren ezaugarriak, eta noski hizkuntza batetik bestera dagoen
tipologiko hau da zenbatet handiagoa izan, orduan eta nekezago ikas dezakegu behar bada. Baina pentsasazu, ni orain katalana ikasten hasitanago eta printzipioz gaztelaniaduna banaiz eta gaztelaniaren eta katalanaren artean ez dago euskararen eta katalanaren artean egon daiteken distantzia tipologikoa, askoz ere distantzia tipologiko txikiagoa dago. Baina edozelan ere, hasi zaitez ikasten eurek izen ordaine aulak deritzen horiek, zoratzeko modukoak dira, ez? Orduan, berezitasunak non nahi daude. Euskarak pilatu ditu berezitasun askotxo. Horrek zaildu dezake ikaskuntza? Bai, baina ez du ezinezko bihurtzen ikaskuntza. Ez euskararena eta ez beste inungo hizkuntzarena. 10 hizkuntza aztertu duzu liburuan eta aurren hizkuntzarekiko harremanaren garrantzia gaitasun horretaz jabetu ahal izateko. Bai, noske, pentsa aur jaio berria, ez? Aur jaio berri hori zainduko espagenu, ez? Kantatuko espagenio, titia emango espagenio, pardel aldatuko espagenio, beldurtzen denean lasaitzen saiatuko espagina. Hori guztia dago batetik, baina gero hizkuntza bera ere badago, ez? Umeari susurlatu egiten diogu, lehen esan dut kantatzen diogu, ipuina kontatzen dizkiogu, umeak etengabeko harremana dauka hizkuntzarekin jaioaz batera eta jaio aurretik bertatik ere sabelean dagoela hizketan egiten diogu eta entzun egiten diogu gure amaren ahotsa entzuten du umeak. Harreman hori egongo espalitz, umeari euskaraz egingo espagenio, islandieraz beste dozein hizkuntzatan egingo espagenio, umea litzateke gauza izango hizkuntzaz jabetzeko. Aur basatien kasu ez hitz egiten dut liburuan, aur basatiak alegia bakartuta bizi izan direnen edo bakartu dituzten aurren kasuak eta baten bat badago oso ezaguna dana, Jenirena. Bai, hor kasu horiek erakutsi digute ezinezko bihurtzen dutela hizkuntzaz jabetzea, hizkuntzarekin harremanetan ez bagaude haurtzarotik nerabezarora bitartean. Eta harreman hori ez baldin badago, lehen hizkuntza menperatzea eragozten duela dioen teoria bat dago, aro kritikoarena. Iritzi horretako azara zeu ere? Bai, ez da eragozten duela, besterik gabe zinezkoa da. Hau da, zuk ez badaukazu harremanik hizkuntzarekin umetan, nerabezarera bitartean, lehen esan dizudan bezala, kasu horiek erakutsi digute zinezkoa dela hizkuntzaz jabetzea. Beste gauza bat da, ea hizkuntza bat daukagunean, zeren zorionez aur bakartuak ez dira asko, hizkuntzatik aparte egon diren aurrak ez dira asko, testigantza asko ez dira jasotzen. Beste gauza bat da, hizkuntza bat dugunean, hizkuntza batez jabetu garenean, ea bestelako hizkuntzak ikasote ditzakegun lehen hizkuntza, ama hizkuntza dakigun bezalaxe, baldin eta ikasten baldin badugu nerabezarotik aurrera. Baina ikastea egiten da, adin lehen ere esan dut, ikasten ari naizela hizkuntza berri bat eta ez da ezinezkoa. Behar bada ez zara jabetuko ama hizkuntzaz jabetu zaren bezalaxe eta ez duzu behar bada ez da jakintza maila bera eukiko jatorrizkoa den hiztun batekin konparatu ezkero behintzat, baina ez du zertan ere hala izan behar. Kaixo, Elena naiz eta gomendatu nahi dizuedan liburua hauxe da, Cuaderno de Memorias Coloniales, Isabela Figueiredorena. Liburu hau lehenengo aldiz 2009an argitaratu zen, bere jatorrizko hizkuntzan, portugesez, eta aurten gaztelerara itzuli da Libros del Asteroide argitaletxean. Liburu autobiografikoa da, kontatzen ditu egilearen haurtzaroko oroitzapenak. 1960 hamarkadan Isabelaren gurasoak Mozambikera joan ziren lanera. Isabelan jaio zen eta Mozambike garai hartan Portugaleko kolonia bat zen. Isabelak bere aurren begietatik kontatuko diguan ikusten duena. Zuri eta beltzen arteko harremanak, lan esplotazioa, zuriek erabiltzen duten indarkeria beltzekin. Esplotatzaile hauetako bat bere aita zen.
Isabelak ez ditu bere ekintzak onartzen, baina saiatzen da ulertzen bere aita duelako eta maite duelako. 1974an Klabelinen iraultza iristen da Mozambikera eta honekin batera deskolonizazioa. Zuriaskoen bizitza hankaz gora jartzen da. Orain, beltzek hartzen dute agintea eta beraiek hasten dira indarkeria erabiltzen zuriekin. Isabela Portugalera bidaliko dute, metropolira. Bueno, nik honeaino kontatuko dizuet. Zer gertatuko ote da Isabelekin Portugalen, aurkituko alduan bere lekua? Hau dena jakin nahi badezue, liburua irakurri beharko dezue. Neri asko gustatu zait. Oso erraza da irakurtzeko, 200 orri besterik ez ditu eta kapitulu laburretan banatzen da. Oso ondo uztartzen ditu gertaera historikoak eta bere bizipen intimistagoak. Animatu irakurtzera. Primateen artean sailkatuta dugu geure burua, baina haiek ez dute hizketarako gaitasunik eta badirudi horretan zerikusia duela laringeak. Bai, laringearen kokapenari garrantzi handia eman izan zaio, gure laringea nahikoa behan dago kokaturik, adibidez txinpantzeekiko konparazioan, eta horrek aldatzen du nolabait gure laringearen gainean dauzkagun barrunben konfigurazioak, ez ahoa, nolakoa den, oda guke gure ahoaren, besteak beste ahoaren konfigurazioari esker eta mingain dantzari bat izateari esker askotariko soinuak ahoskatu ditzakegu txinpantze batentzat ezinezkoa dena, ez? Aldiz txorien kasuan, haien kantak hizkuntzarekin parekatu daitezke. Bai, parekatzea nola ulertzen den, ezta? Baina esango nuke baietz, ez? Hasieran hizkuntzari buruz eman dizudan definizio horretan niotzunez, hizkuntzaren bitartez, atal txikiak kombinatzen ditugu eta atal gero eta konplexuagoak sortzen ditugu, ez? Eta gainera sortzen ditugun egiturak badituzte euren hierarkiak. Eta txorien kantua aztertu duten ikertzaileek ikusi dute benetan badituztela unitate txikiak, hau da soinuak eurak, soinuak kombinatzen direla, silabatzat hartu daitezkeen unitate konplexuagoak sortuz, gero temak sortzen dituzte, edo esaldiak, kantu esaldiak dei litezkeenak, eta alaxe osatzen da kantua, ez? Da gure kasuan antzera gertatzen da, soinuak ahoskatzen ditugu, gorain hizketan ari garela soinuak ahoskatzen ditugu, sibelabak sortzen ditugu, hitzak, hitz fonologikoak eta hitzak ateatzen ditugu, gero eta esaldi konplexuagoak sortuz. Bai, dudarik gabe, nik esango nuke horri dagokionez parekatu daitezkeela, bai. Badirudi txoriek ere badutela aro kritikoa kantuen ikaskuntzarako. Bai, oso politak dira adibidez zebra txontekin egindako azterketak, laborategian egindako azterketak, eta hor erakutsi dute ze beharrezkoa dan inputa, ez? Arrek adibidez kantua garatzeko, kantatzen ikasteko aitaren deia ikasi behar dute edo tutorearena espaldin badago alakorik, eta kantu hori aditu ezean kantu distortzionatu bat sortzen dute, ez? Orduan horrek erakusten du neurri handi batean beharrezkoa dutela, guk hizkuntzarekiko harremana beharrezkoa dugun bezalaxe eurak ere beharrezkoa dutela kantuarekin harremanetan egotea, kantuaz jabetzeko. Hizkuntzarekin parekatu daiteke Xibarta Balen kantua ere, Odiseok berak entzun omen zuena. Tira euskalo, ez, Odiseo zer entzungo ote zuen, zirenen kantua zerrote zan. Baina, bai, Xibarta Balen kasua esanguratsua da alderdi askotatik, guk sekretu guztiak ez ditugu hemen argituko, baina bada benetan nabarmentzekoa den gertakari bat, itsas biologoek
urte askoren ostean deskubritu dutena, eta Hego Pazifikoan gertatzen da, ez? Hau da, balea talde batzuek, Sigarta balea talde batzuek ikasten dute beste talde batzuen kantua, eta heltzen dira euren berezko kantua ordezkatzera, ez? Hau da, kultura transmisio horizontala dagoela dirudi, hau da, belaunaldi bereko baleen artean gertatzen da, eta esanguratsua da euren berezko kantua galtzea ordezkatuz. Iraultza kulturala hitz egiten dute adituek horretan, guk halako kasu ez, besterik gabe, olako kasuak egon badaude eta normalean genozidioarekin edo lotuak daude, ez genuke hitz egingo kultura iraultzaz, baina bai, balen kasuan horixe ikusi da eta alase deritzote adituek. Gurera etorrita, elebidunon hizkuntzek zama emozional ezberdina dute, baina geure ama hizkuntzan hitz egiten baldin badute, mezu hori bihotzera heltzen zaigu zuzenean. Bai, Nelson Mandelak esana da eta askotan errepikatzen da, berak esaten omen zuen, norbaiti dakien hizkuntzan hitz egiten badiozu hori bere burura joango da, baina ama hizkuntzan hitz egiten badiozu hori bere bihotzera joango dela, ez? Eta berak erakutsi zuen zenolako garrantzia duen besteen ama hizkuntza ikasi zuenean, Afrikaans ikasi zuenean, ez? Kolono nederlandarren hizkuntza bera sosa izanik. Eta bai, psikohizkuntzalariek erakusten digute, hau da guk printzipioz Nelson Mandelaren uste hori laborategira eraman dute eta ikusi dute benetan ez dugula berdin erantzuten nahi gabe, ez dugu berdin erantzuten gure hizkuntzan edo gerora ikasi dugun hizkuntzan hitz egiten digutenean, adibidez madarikazioen aurrean, herrieten aurrean, herrieta egiten digutenean, hau da, gure oroitzapenak hizkuntzaren bitartez garraiatzen dira gu konturatzeke, eta noski hitzak entzuten ditugunean ez dira hitz soilak, ez dira hitz utz eta biluziak, ez? Hitz horiek badute zama emozional bat. Gelan ikasten dugun, ikasgela batean, eremu formal batean ikasten dugun hizkuntzak ezin du inola ere inpaktu emozional bera izan. Bat aukeratzekotan behar bada Clotilde de Lamour Pascal Ramberten maitasunanen itxiera, euskaraz hor agertzen den Audrey pertsonaia aukeratuko nuke, bere egonarriagatik, gauzak entzuteko daukan gaitasunagatik, eta gero gauzak esateko daukan, gauzak gordinak esateko daukan argitasunagatik. Todo lo que hay que saber sobre poesía, Elena Medelena, era entretenigarri eta didaktiko baten poesiaren gaineko gidaliburu bada. Bertan, soneto ez gain hitz egiten du, eta baita ere, adibidez, Emily Dickinsonek nola Estatu Batuetako poesia irauli zuen ia etxetik urten gabe. Oso entretenigarria da. Hau da, Ainara Maia Urroz, Irundarra. Irungoa, eta honek idatzi du hemen oroiminezko igandeak. Ebeita, neska bat, baiten da Aleman ikastera Alemaniat. Eta hori inkomunikazioaren liburua da pixka bat. Alemanian lehen igandez, ohiturak goiz jaikitzera gonbidatu zuen Katxalin. Eta honek, leihotik begiratu zuen. Miren, hizkuntzalaria zara Beatriz bezala eta ikertzailea, zein da zeure espezialitatea? Gure ikerketa taldearen barruan, hizkuntzaren prozesamentuan egiten dut lan, edo lerro horren barruan egiten dut lan,
Nire doktoretza iktuz baten ondorio afasia aurkezten duten hiztun elebidun eta elebakarren azterketan burutu nuen, eta gaur egun elebitasuna, zahartze osasuntzua eta hizkuntzaren eragozpen klinikoak aztertzen ditut. Mirenek doktoretza kanpoan egin zuen, Herbehereetan eta Inglaterran, ez da, Miren, eta ondoren Euskal Herrira etorri zen, da gaur egun Euskal Herriko Unibertsitateko doktore osteko beka bat dauka, da irabazi berri du oso lehiakorra den deialdi batean BBVA fundazioak diruz babesten duen deialdi batean irabazi berri du Leonardo beka. Zer suposatzen du Leonardo beka horrek edo zer ikasi behar dezu, zer ikertu behar dezu hobeto esan da? Zehazki zahartzaro osasuntzuan ematen diren hizkuntz gaitasun aldaketak aztertuko ditugu, ez? Finantziazio honekin. Gogo elebiduna ikerketa taldeak badu ikerketa lerro berri bat zahartze osasuntzuaren inguruan eta hortan datza proiektuak. Berez, danok dakigu zahartzen goazen enean hiztegi zabalagoa daukagula, baina aldi berean badakigu ere urtea betetzen ditugun enean hiztegi hortatik hitzak aurkitzeko eta topatzeko gero eta eragozpen handiagoak ditugula, ez? Mingainaren puntan hitz bat daukagunaren sentsazio hori gero eta maiztasun handiagoarekin aurkezten da. Eta ikusi nahi dugu ia hiztegiaren bilketa hori gure gogoan zelan aldatzen den helduarotik zahartzerora bitartean, eta ustezko elebitasunak ematen digun ustezko onura ia asistitzen den gainbehera horretan. Emakume bat, bizitzaren 3. herenean sartu dena, eta hala ere, ilusioa eta jakimina galdu ez dituena. Legea eta justizia ez dira sinonimoak, orduan ni beti saiatu naiz egiten bidezkoa, eta bidezkoa ez da beti izan legezkoa. Ez, zoriontasuna ezerk, ez dakar. Zoriontasuna da prozeso bat, da prozeso baten emaitza, amaiera. Orduan, idazteak agian ekar dezake asetzea, betetasuna, baina zoriontasuna ez. Amaika mania. Beti boligrafo mota bera, azal gogorreko kuadernoa, musika mota bera novela osoan zehar, asko. Minimoa, ordenagailua, papera, boligrafoa, atril bat, tipesa, rotulagailua eta agenda, eta besterik ez. Biak dira indar eraldatzaileak, biak dira ideologia bat baino gehiago, bizimodua dira biak. Eta irauli egiten dute, bizitzeko modu bat dira biak. Bai, dena. Maitasuna bera ere politikoa da. Munduak sortzea hitzaren bidez, idaztea. Beatriz, zeintzuk dira hizkuntzalaritzaren erronkak? Nik esango nuke askotarikoak direla. Eta, nik adibidez hizkuntzalaritza teorikoan lan egiten dut, Mirenek ez bezala, baina erronka handiak datozkigu nire ustez Mirenena bezalako eremuetatik, eremu esperimentaletik. Garai batean behintzat egin ezin ziteken ikerketa gaur egun egin daitekelako besteak beste teknologiaren aurrerakuntza ikaragarriari esker, ez da, Miren? Bai, Holanda, gero eta teknologia gehiago daukagu, eskuragarri eta baliabide gehiago, eta horrek nolabait ere aukera ematen digu, ez, gero eta ikerketa onagoa egiteko, eta azken finean jakintza gehiago sortzeko gure herrian. Hala eta guztiz, iparraldeko herriekin konparatuta asko daukagu egiteko. Elebitasunaren ikerketa lehen lerroan ipini beharko litzateke, azken finean oso aplikazio zuzena daukalako, bai hezkuntzan eta bai osasun arloan, eta oraindik ez zaio lehentasun hori eman.
adibidez, hizkuntzalaritza klinikoan, orain dela, azkenengo 30 urtetan, egin den ikerketa ia guztia hiztun elebakar anglosajoietan egin da. Eta ezagutza horretan oinarritu dugu eskuhartze kliniko guztia, bai, gaixo horien azterketa, terapia eta bar. Eta gaur egun badakigu hori ez da oso fidagarria. Eta iparraldeko herriei begiratzen badiegu, Holanda, Alemania, ero Norvegian, beraiek ondo jakin dute kasu klinikoak, biztanleria klinikoa behar bezala hartatzeko eta tratatzeko beraien hizkuntzara egokitutako frogak garatu dituzte, esku hartze programak eta bar. Gu oraindik hortatik oso urrin gaude, hortara heltzeko benetan bai, apustu sendo bat egin behar da, bai ikerketan eta bai garapenean, eta hemen oraindik ez da hori eman. Zein balio du zuretzat horrelako divulgazio liburu batek? Gaur egun badakigu zabalkunde lanek ia ikerketa lanek bezain beste balio dutela, ez? Ikerketa egiten badugu eta gure bulegoetan geratzen bada, gutxira helduko da gure gizartea. Hortaz, ezinbestekoa da, ikerketa egiten dugun heinean zabalkundea ere egitea. Oraindik ere gure herrian ikuste dut badagoela hizkuntzalaritzan edo hizkuntzan pentsatzen dugunean hizkuntza arautuan pentsatzeko joera bat, hizkuntza arautua, pele bat, bi, hiru, egak, jenteak horretan pentsatzen du, hizkuntza gaitasunean pentsatzen duenean, eta ez dago kultura handirik hizkuntzan kognizioaren ikuspuntutik pentsatzeko. Hortaz, beak egin duen lana bikaina da, jenteari ezagutara emazteko hizkuntza kognizioaren ikuspuntutik zein arlo interesgarria dan, zenbat gauza dazkizkigun, zenbat geratzen zaizkigun jakiteko, eta ze zientzia aplikagarria dan gure gizartearen beharretan. Badu? Bada. Badu. Behar bada. Bada espada. Baita espada. Badarrai, badario, badator. Bai, bada. Beatriz, liburu honetako azalak oso ondo irudikatzen du edukia eta esan daiteke ezbairik gabe zuretzako oso berezia dela. Bai, bada berezia. Ereinekin argitaratu ditudan beste bi zabalkunde liburuetako azalak Antxon Olariagandiak egin zituen. Baina oraingo hau Jon Otxoantesana Fernandezek egin du, semeak alegia. Eta nik esango nuke berarekiko elkarrizketetan aipatu nizkionean, zeintzuk ziren gaiak eta ia azala egingo ote zidan, galdetu nionean Milanen zegoela baietz esan zidan da. Ramon y Cajalen irudiak eta Vesaliusen irudiak bere irudiekin batera modu zoragarrian uztartu dituela uste dut. Bai. 89 haiku biltzen dituen antologia kaleratu du oraingoan Jose Mari Iturraldek. Aspaldian idatzi zuen 1000 haiku eta bat gehiago izeneko liburutik egindako aukeraketa bat da. Bere lehen eleberria kaleratu du Bertol Arrieta idazle zarauztarrak. Egun batetik bestera, guztia galtzen duen 54 urteko gizon baten bizitza du oinarri, komediaz eta erotismoz printzatutako lanak. Umorea eta ironia baliatuz, ama izatekotan direnei hitz egiten die Carolina Luzonek liburu ilustratu honetan. Izaki berri bat sortzea den abentura bikainaren nondik norakoak azaltzen ditu bertan. Ontamenditik atera gara. Garaile ez dakit, baina atera gara. Eta hori neurri handi batean zientzialariei zor diegu. Naturaren eta unibertsoaren sekretuak, zorionekoak eta zoritzarrekoak, argitzen dituzten esploratzaile nekatuei. Irratian entzun diegu hizketan, telebistan ikusi ditugu, neke aurpegia usatu ezin da. Sekretu horiek partekatzen, zientzia zabaltzen. Zientzialariek begia bildu ez, eta poetak oholtza gainean kantatu nahi eta ezina. Bien bitartean, gizaki hilkorrok, azkenean,
ikasi dugu, ze beharrezkoa dugun, poesia beste zientzia, bizirik irauteko.